Ikusentzuleok, adi, posible da hemendik aurrera garrantzi gabeko spoilerren bat irenstea. Kontuz, az gaitezen. Ondo, horretuk duri, ondo. Zakite zepultura jo dakizu, pero ez da. Zatoran nintzen zen iban. Imagina aldot, bai ez dakot lan xastasunik. Ari gira prestatzen, bera lau bat urtero egin genuen ondarra hauak. Bai. Historia berri horretan, badago paper bat, psikopata baten figura, eta hori egiteko zurekin pentsatu dut. Vale, psikopata bat. Psikopata horren izena, Karonte da. Karonte greziar mitologiako pertsonaia da. Zahar, argal eta zarpail baten moduan adierazioi da. Akeronte ibaia zeharkatuz, hildakoak haren txalupan garraiatzen zituen Hadesen erresumaraino. Txanpon baten truke. Karonte, Pluton planetaren satelite natural nagusia ere bada, Mexikoko urrezko garaietako lucha libre borrokalaria, eta Kantabriako death metal. Baina gure Karonte, ñabardura askoko pertsonaia da. Ofizioarekiko errespetuz eta obsesioz Karonte korpusten saiatuko da Jonander Urresti, aktorea. Posible izango zan, nigaz lagun talde bat etorti olako personaian inguruen dokumental txikitsu bet, edo nire sorben prozesue alizateko oso zelan registre. Nik, printzipioz esango nizuke ez dugala arazorik ikusten, baina igual beste jende batek ez du ezer jakin nahiko, eta guk ez dugu filmaketak ez dituko. Ez, oso, jende profesionala da, ez da, edo no. Bueno, kondo almandozek, atxo esan duzten, ondarragoak bigarren zati zingo da bila, zeru ahoak. Proposatutxat, alizetie zuek, etorri rodajera nire personaje honen ibilbidie jarra bitxu. Eta gero zuguzua, zeure Facebook ere minik? Ez, gure gona egin gauze bat zuekaz, como dokumental modun aurkeztu, jo que se, primer hemen, saldu, produktue. La esa. Ui! Primeranek aurkezten du Zu pentsa? izen burue? Bai. Nik? Bai. Txon, kondo egia dazkotxot. Me la pela, ez egin spoilerrik. Bueno, esan bidezo zer puntxegaz. Nola demontre sortu da Karonte. Venga, graba. Grabatzera zapezpen. Hemen Maki, Peludo, Leire, eta Iker. Bueno, gracias. Autoritas. No, es una pesada. ¿No? 214 no segunda, marca. Acción. Ondara urte egin duzun sekuletxera gobiatzen. Nik ere ez dut erdorik edan. Ez zu bez baino nik bai. Eta zarak iten dutela bizkaieraz. Bai ez? Bai. Ondarrutarra egiten du gainera. Bueno, beha ondarrutarra da, gero ondarrun ere dienek ez dute berdin egiten, baina... ez hasi moskeatzen. Ostean ere ustez dela egiten du, ez? Tipak pila balandu du. Zer da, supremazismo bizkatxarra edo zer da? La da, Borotatik ikusten dagoena dela. Azkeneko aldia Euskalkitan lan egiten duena. Boztu! Zer behar duzue, elkarrizketatu? Ez, elkarrizketatu ez, que se vayan ya. Están ahí como entorpeciendo, estamos ahí 40.000 metidos aquí. Zuen egutegi borradore bat. Guretzat hori oso garrantzitsua antolatu ahal izateko. Dena abizitu genuen, Nori, te avisarme a mí.
Serieko hiltzaile bat antzesteko desinibizio emozionala, ostasun afektiboa eta eszenaren erabateko kontrola behar dela diote. Aktore prestakuntza esaten diote horri. Nik transzenditzea deitzen diot. Akeronte ibaia mentala da niretzako. Gidoiaren PDF-a da nire navigazio karta. ¿Qué pasa, Carront? Irakurri dut testu, oso guai, oso divertigarri. Bai. Ja sabes horikoa, komentateko apurbet hori kanpotarran etxure hori markateko, ez da nondik proposatu. Gure pertsonaia kanpotarra izan behar du, baina sinesgarria. Zuretzat ere, barroka hor dago ez. Horregaitzik, honek pentsatzen, asentu frantsesa dela apurbet, igual gertuen dakune. Idaz de plastiko. Eta bai, itxuraz, igual emon aldotela retoie. Bai, frantsesarekin hori lortu behar duguna da ez izatea cliché de anuncio, quiero un poco de picoteo, hori. Izan daitekelako hori, ez? Marseillan bizi den etorkin batzuen semea, berez frantsesa dena, baina deje pixka bat hori duena. Sí, agen. Hablas, ahí también. Claro, personajerik Caronte deitzen zoie, bestiek. Berak zeizen dako, hau da, beran amak zelan deitzen zo. Zubako zen aportaziorik referent liburu edo margolaren bat, pelikularen bat, eta pasako zute abesti batzuk. Eta ja, bizok bardinen entzuten badun personajea. Bueno, nahi dezuna, que estoy aquí. Eta eskerrik asko motearen batez golako personaje bat, testu egaz, EITB-en, ilusionatan nagoela, esateko zeuri eta eskerrak emoteko. Bietorri naz, honea, hemen zeuden kamara eta zuzendaia, oin ez da inon, Jan barik, goizetik, kafesnea, kaieta pare bat, eta zer, bueno, gero jarriko dute bokadilloa edo. Hasta que diot esan banon. Y, acción ensayo. Joder. Hostia. Beti atzean. Osa, tipoa gehatzen da, como esan guen, bata besteren alboan joan, eta tipoa beti nerearen bi pauso atzean, ikusten hemen ere berriro, bi pauso atzean. Como una falta de energía de la hostia, no sé. Toma guztietan berdina, gaina. Que día me dio, es la hostia. Batzuetan pixkat ere falta zaie, hauei. Zein da zure pertsonaia? Nola deitzen da? Bueno, deitzen dotxie Caronte. Vale. Zer egiten du Caronte? Caronte izateko. Bai. Bueno, bera da psikopata bat. Da orduen ritual bat inventa dau, dala txanpon batzuk emini begizetan, hauen, ez dakiz zer, hori dala Caronten mitue. Cuadro. Silencio y acción. Y cortamos. Zein da zure personaje? Bueno, bani naiz Sandrinen doblia. Nere pertsonaia hemen dagoenez, esan didate, hemen egon bar detela bazpare. Zueko guztieten manifa filmatu gonu eguna. Filmate pila bat, kriston fototoa montatuta, onak, sua, barrikadak, jendea. Eta ez dakit hori zaio gustatzen ez, koktel molotofak botatzea. Ez hori... Hori garten da kapritxo dela. Zer hori ez du inora. Ba ez da kapritxo bat. Zuek oso gazteak zate eta zuek hau ez dakit pelikuletan bakarrik ikusi duzue, baina garai batean koktelak eta botatze ziren. Ja, eta... Ez da epokako pelikuliek. Osea, zer izan, hori gaur egun da, ez da. Eta gaur egun ere ez dira holako istiluak gertatzen beste asunto batzuengatik. Baina zuk ez badezu sekulan koktel bat ikusi hori zure arazoa da. La mandunga, ¿qué? Nunda? Bueno, ez tekilago hitz egin nahi, porque hitz egiten hasten ba naiz, ez te bukatuko.
Ez dago, eta ni hemen nago filan, bazkaltzeko, eta produzio aldetik esatetik guain, bazkaltzeko orduan, formatu dela grabatzen. Osa, mesedez. Osa, normala ez da. Hemen hau zain. Bazkaltzen nahiek gu hemen. Eta hirurok hemen ravioliz nahi dugu. Raviolizak iraungo ote dute, bukaeraraino? Pizza, Nagore, va a comer. Bazkaltzea ez. Todo el mundo a comer. Tira, réplica, que tengo mucha hambre. Vamos haciendo silencio que tenemos que hacer un wild track. Puto wild track ahora, ostras. Pero vamos. No habrá ni raviolis ya. Para el sonido. Silencio, por favor. Orain deusez. Argi dago ezin ezera zugaz fidatu. Orain ravioliak. Wine by. Gauzia, nire personajie berez da Marseillesa. Zu pentsatzen zu Marseilles itxuri da gauzen? Zelakutik ez navegante Marseillesak? Navegante frantzesek, hobieneteko mundu nizenak. Bai? Frantzes dan eta gizikostan belontzizetan navegaten. Nire personajien dituten txoi Caronte. El mito de txamponana, ez dakiz erbak inor. Neuk ikin dutez txamponak. Arrantzako berune hori fundidu procedimentue zelan ingo zen. Nire preguntot ez da zure. Ez da beti darik. Txampona. Jo, izu, manita saltzara badakizu gauz egiten. Ez da beti darik. Inoiz ez da fundidu beraunik. Egiz esan da. Egunon, ni kontabilia, zenbaki eramate dituna, pelikulako zenbaki importantenak. Hemen ziotan apuntauta. Fundamentuz. Bueno, bato beste gaski, oire bai, oire alai. Baina, bueno. Arazorik izan duzu? Arazo. ¿Arazo de qué? Oztu. Bentxe. Entzun lekusuari. Pentsetan da ben bakarra da. Ostia, zorletak dela hostia egiten da. Egiten dugu pasea zerekin. Amaia gure zu, amaia dorleta gure zu testu egun. A ber, sakoldo goten da gehien bat protagonistak azorduan gure artean, zuzendu behar gara burtsi. Vale, ni diñotxo, dime que no lo has devuelto. Pero es un puto subnormal. Egun ez dugu gehiago moztuko. Ez hori da egin behar duguna. Egun punta osoa hilean mozten pasa. Igual hobeto zuzen dute hau dorreta, ezta? Eske dorretak zuzendaritza gutxi behar du aktore azkarra delako. Gazte guzti hauek, la hoste direla uste dute, eta gero gertatzen dena. Aktore eskoletan eta esaten ditena, como ta, a ver, gestito hauek, betikoak, eta... ¿Ordena? Hori, lo que hay. Bakitzi igual, ez dakizu asko frantzez, emoten batzun apurbete rollo, vale? Bridas de plástico, bridas de plástico. Inventaron los israelíes. Bridas de plástico. ¿Dónde tenemos los culeros aquí, no, Oli? Las inventaron los israelíes. ¿Sabías? Tenéis menos N por apestas. Apa, Simon, serize baten hartu hostia, personaje importante bat akot. Gramatikalki ere zuzena ez izatea garrantzitsua da. Esaldiak zuzenak ez daitezela izan. Son fuera, son imposibles. Hori da. Imposible de abrir. Imposible de abrir. No es cerradas, imposible de abrir. Ahora también hay las que se abren. Estas dos son así. No son así. Tu vives con tu madre? Ni novament, txamponak itzen, no s'ha pensat. Bridas de plástico. Inventaron los israelíes. Bridas de plástico. Inventaron los israelíes. ¿Sabías? Eso, no. ¿Qué pasa? ¿Qué tal? Otra vez aquí nos vemos, ¿Qué tal? ¿Qué os ha tocado hoy? Buen transeúnte. ¿También? Sí, sí. Pasa para adelante, pasa para atrás. Otra cosa no nos llama. Eso Es nuevo. Oye, Estoy igual de... que llevas mucho esperando, tío. Bueno, un ratillo sí. Me han dicho que tengo que venir a pasearme por aquí un poquito.
zion. Eskaparatetik alde batetik bestea pasatzea, esaten zaizunean, ez, nada, plan, roba planos. La hostia da. Figuranteek ez dute beste zer egin behar, ez? Como esaten zaienean, toki batetik bestea pasa, eta hori egiten ez dakite. Nik ez dakit figurante guztiago nondik atertze dituzte. Buah, chaval, qué panda. Oye, ¿cómo se llama el director? ¿Alguien sabe? Esa pregunta tenía, que no le he puesto ni cara, no sé ni quién es. Denbora asko itxaro dutela? Bai. Hau da, zinea egitea eta normalki hau izaten da. Ez dut uste gehiagik kejatzeko dutenik. Hemen nago, baina oso ondo ez da izertarako. Beti zain nago. Beti zain. Baina hau dena zaintzen, bai, aldi berean. Bueno, hemen darago behatxitxardiztatik, itxaron da. Bastante grazia egiten ditena da, zu nire doblea izan da, gehiago agertzen zaila ni baino. ¿De qué? Vamos a hacer tu plano. Pero sin pelota, por favor. Bai, pelota hori dino. Zeu edu jolasteaz. Hostia, no sé. Cestistak dira, tampoco es que hagan demasiado más, ez? Nada, Xabi, mobido, egun osoan izazte zuen da. Gimnasioz dut ukitzen, korrika gutxi ateratzen dira, igualagoek guztiago zeuden Miami hemen baino. Horreman, etorti. ¡Acción! Inork ez behar izue daukagun aktoreak exotikoena. Tunezen jaioa eta gero uste dut Libanon bizitakua. Omar Samai. Kaixo. Hijo komunera. Zagin dudan, inork ez dit esaten ez. Enaiz oso aktore ez, orduan. Komune behien dago, Eskerrik asko. Claro, nik alkilerra dauket. Ez dauketu meik guaindik, baino ulezen zaitez. Zuk adibidez, egunero errezo jorra, egunero zaude. Ni ez. Binao, behin, bi aldiz, como mucho, zeu ze esaten badiate, igual raskatzen hasten naiz, nik indeket beste nago inde bazue, etorriko naiz. Ostegunen, ez dakit. Batzutan uste dut hartu nautela aukera merkean naizelako. ¿Sabes? ¡Acción! Ez dut munstro bat antzestu nahi. Munstroa izan nahi dut. Ez dut errukiri sentitu nahi, ez maitasunik, ez gozerik. Empatia desaktibatu, atea barrutik itxi, eta giltza kareletik bota. Karontek, ez zuen agenterik, Instagramik, bikoterik. Ez da maskotarik ere. Ez ditut etxeko landareak zaintzen, hiltzen ikusten ditut, Shakespeare errezitatzen diedan bitartean. Gero, barkamen askatzen diet, psikopata funtzional batek egingo lukeen bezala. Ez dut nire familia besarkatzen, aurrako lukatzen. 3 aste daramatzat gibel gordina jaten. Olako barko baten, zemat alko zauten sartun, eta zemat korputxo. Atunen ez zolan botaten boizun amar. Bizerran barruen. Amar, komunera. Komunera horri pañola, barruen sartu barruen pare bat barruen, laurrien. Hau zerutzeko geratzen da, baloitzeko, da goziniteko, eta... Osa, zuk sekuestraten bauzun nono, adibidez, amen, erreizen? Goizaldien ez da kontrolen diri. Goizaldien enbarka arraine. Psikopata guztiek dute ritual bat, nik ere bai, jaiki eta jantzi egiten naiz. Gero, ispiluan neure isla begiratzen dut, 6 orduz, begiak liskatu gabe. Atzo, uso bat entzun nuen arnasa hartzen.
Hau ez da antzestea, hau forma aldatzea da, itxal baten bihurtzea. Hau sinema da. Tani dagoeneko ehiztaria naiz. Beti aurpegi alaiz auzokideak agurtzen zituen ehiztaria. Comenzamos con una historia que nos va a dejar fríos. Las revelaciones de un asesino a sueldo. Su trabajo causa desgracia y dolor y lo peor es que cada vez hay más como él. Los sicarios rara vez hablan con la prensa, pero esta vez uno de ellos en Ciudad Juárez aceptó darnos una entrevista siempre y cuando... Benetan? Cuarto de altura de la mitad. Benoit se sentó frente a este asesino que asegura que matando no le quita el sueño. Aguanta un momento, hombre. ¿Algún multinago? Aguántela. Esa adrenalina de estar en las calles. Vete, niñote. Calles en las que los muertos se cuentan por docenas. Todos son lo mismo. ¿Qué es Inge? Podemos decirte que esto es una vergüenza, porque mira dónde me tienen aquí, zauda lotxagarria, hemen sartuta, Pero beri topatuta, hauek ekarri berrezen ditugu, hauek ikera. gainera goza llegatzen. Aktore gisa, de la hostia. Gero, laneako insufrible, apur bat zuek bezala. Suave, suave! Desastre, tío. Osea, goizeko betzitatik hemen itxoiten nago, ja die 12 erdiak, zuztazo normala dela, produkzio... Onda diba. Gauzak exigitzen, eskatzen, eta baina zuzenean esan beharrean beti representantearen bitartez. Nire Castañaga dago, Estako zeta, supermaja. Gaur Sara Kosar, izango da, Sara Akosar. Justo por inbernas hemendikan euskalo txatia da. Ezkizun gure lagunak, eta bera da, Miren Castañaga aktorea. Oso apa bai. Gero, bada fotogenika eta ez dakiz ere, ez hori gertatzen da askotan aktorekin. Lan ondo egiten dutenez, maite mintzen zea pertsonajeaz, baina gero ez da ikusten benetan nolakoak diren. Venga, Mirentxo. Ondo amaitu zuberagaz? Bueno, ondo amaitu dugulako. Igual roda jenten simpatika bakarra ni naiz, ze pasatzen da hemen. Gotxon, aprobetzen gu apurbet hamen hauela plano batzuk atateko lan nik aldut más o menos joene. Goza ez da zune graba... Gauza da zegotxute. Goz guztizen nago hemen. Belaruka, gauza pide dako teitxeko eta ganera nuxe hori graba. Segundo bete zama da. Venga, ya listo ya. Apuro trapate zauze. Goz guztizen hemen... Zer daba. Gane ikude ez. Eta ze izan da zuretzako igual zaiena pertsonaia hau interpretatzeko? Bueno, eskain idoztien nien personajie, pentsan hauen kristuen personaje bat zala. Bai. Ze, claro, zan, el asesino. Claro. Eta ganera enbidot itxegin frantxez deji gaz. Eta frantsesa bakizu? Ez. Ez, Vale. deji bakarrik. Ez da bai eskatzen frantzezak itxegin. Idazten plastiko. Iban trabajando israelí, ¿sabías? Pues bueno, mañana con su texto guiado. O sea, beti egunera gozitzen barri. Hola, texto. Perdona. Hay un momento importante. Ya vaya, mañana no, ¿no? Bueno, pentsabate familiar ikula. No gila guan zula. Que esta cantidad de estado definir el personaje va a tener importancia. Berea gizia. Berbaitxina sobrevalorado. Zuzu, izaldi gizan beteko? Bai. Seixik, sois auzietako dokumental bat etxe? Lau esaldi ditu y me está montando aquí la biografía de un marsellés, plan el conde de Montecristo, la hostia. Actores intensitos. Emozionatu mutile. Bueno, normal, baina ez dakit. Eta ezin dutxazu beste esaldi pare bat sartu dola? Ez dizkin sartu. Nahikuak. Ja, nik uste, disimulatzen badugu frantsesaren pixka bat, bestearekin nahikoa. Marlon Brandorena da kulpa. Marlon Brando ja eskola bat sortu zuen, y ahora todos se creen Marlon Brando. Villano da. Zeran villano gondiz Euskal Herri zen historizen. Nigu horra etxik guztu dut elegido estela. Topateko villano barrizik. Puedo villano sensible bat. Inteligente haue. Incluso dantxarize. Pero físico bat. Misterio txue. Osea, ridiculun bat.
Venga, va. Vidas de plástico. Egin dut. Filmatu nuen, plano bat, ertaina. Bilanoa izan nintzen. Mugara heldu nintzen. Escena de acción, ¿no? A ver. 5 kilo eta harreman bat galdu ditut. Eta 17 segunduz agertzen naiz. Nahi txampona hauen sartuten. Estenak filmatu genuena baino askoz gutxiago irauten du. Zuzendariak esan zidan, primeran egin nuela, presentzia ilun, ambiguo, magnetiko bat nuela. Sinistu egin nuen. Baina editoriak kontrakoa pentsatu zuen antza. Itxal bat izateko prestatu nintzen, eta izan naiz. Baina ondo, inork ez nahuela ikusi. Lanaldia bukatzean, ez ninduen inork agurtu. Inork ez zidan, eskerrik eman. Orain ulertzen dut. Ez naiz monstrua. Ez naiz aktorea, Karonte, txaluparia naiz. Eta agian hori da nire patua. Inoiz inora ez iristea. Arraun egitea besterik gabe. Inoiz gogoratu gabe zergatik hasi nintzen arraunean. Qué guapo el condón. Choca. ¿Alguna de la podes? Vaya secuencial. Hori bermiotar batentzako bakizu zer dan? Euskara frantsesez egiten dago, eta ez bizkaiez. Ez du galdera? Bai. Dokumentalaren asunto horietan nola ba? ¿Pensaos esto otra vez? No, que no, ¿qué pasa? Oye, igual, ez bila. Eso no lo grabes, ¿eh? Por favor. Zakizu telefonoa amatartzen? Si se grabar ya, hostia, son unos putos pesados. Bueno, eso. ¿Ya? Igual ez panaien guzti ziltzen, nolan igualan nahi egon irugarren temporada. Da protagonista, tu. Atxi, protagonista, batxi. Atxi, protagonista. Atxi, protagonista.